Diamanteak, txoriak abia eta arnasa amorantea. Badelako garaia behin betiko, konponbiderako, behin betiko gatazka superatzeko eta behin betiko elkarbizitzarako. Eta hori medio, bai gu eta bai gaur hemen bildu den jende guztia, elkartu da esateko entzutegi nazionalari badela garaia legea bere horretan aplikatzeko inolako trikimailu eta azpijoko gabe, eta era berean bai gu eta bai jende guztia bildu da Euskal Administrazioari, batez ere Euskal Administrazioko justizi zailburutzari eskatzeko gradu progresioak berak ahalbidetzea eta zigorren arintzea edo zigorrak modu arin baten betetzeko aukerak ere ahalbidetzea. Eta guzti hau lortu artean, behin betiko lortu artean, ez daukagu inolako arazorik behin eta berriro gizartea, euskal gizartea mobilizatzeko.